Argiaren podcastak. Menda bikoitza, Garbiñelarrearen podcasta. Sendabelarrei buruzko bitxikeriak, erabilera praktikoak eta belarren munduan aritua eta aditua den jendeari elkarrizketak. Bi astelenean behin argia.eu zen. Beranduegi. Marxismoa, konstelazio familiarrak, crossfiteroak eta beste flipau batzuk. Jo. Reprimiten nabil. Zeba. Noiztik? Korroska da botatzeko guak utelako. Bota, Ba, eske- zan lehenengo aldixe izango. Ba, baina, ez dutzu. Jandeken flanpuska horrekin, Ez da flamnak. hasi horretik. Krema sabor vainilla. Eguneko egun vegetala. Bai, hori seguro. Noiz bait izan zen. Natillak, ez? Ez dago hori zen hori. Bueno, hemen gara berriz ere. Hori egisa. hor- Adiskideak. Horra dos nauzurekin. Bai, ez da? Zu hau zauz? Bai. Bale, irurok ados gauz. Bale, urango puntua? Irurok ados gau, Turner Free saioa, ez? Tor free, Bai. fritor. Bai, torrez tau. Torrez tau. Ez que ordu hauetan ja, nola ditzen dira, hobera juteko gare batean jasten ziren... Pantunflak. Hori. Bai, asmo inot. Ja, eta Ja, gorito oie- bat pompoiakin zera ikixau. Bai, estil hortan. Alako jantzita aska eta ja badoa. Ja. Ze gauko behatzit horretan ja. Ostras, importantia da gorritua lotarako, eh? Bai, ezta? Kontekstuaren arabera. Zer kontestu? Jo, hotz ziken badau, eta ez buruzoia baldin bazara, sinozu zela tapaiken duzu burua, ez? Ja. Baina hortan bizitza guztian, ez? Ja. Bai. Bereziki gauean. Jo, gauean, ostras, ziken badau. Aimar horren rapauta da hola. Pues Ja, bakizu, gisa da. ze oparitu aldi egon bere urte betetzean. Txano ridikuloetako bat, ez? Ez que nik urut, etorkizunean zen izan. Zen, Bai, baina paradogikoa, zatik zen iraganeko gauza da. ba, ez da? Baina nik urut, etorkizunean zen. Zen. Zen mugimendua bakitu zein den, ez? Zein zen edo zein izango da, no? Ez da. Zein zen? Hene kolore favoritua da, budistak erabiltzen da baina... Naranja? Bai. Oigan, Guapo da, eh? bai, ne ustez. Bai. Nei naranja etxat inoiz guztau, baina, digo, de repente azitxaten guztien, eta nei ustez, nei naranja hitza etxe guztaien. Baina koloria, A ver? naranja hitza, Hitza. Ja, hitza ez da, oso ez daka flow. bai, nik ezin jot esan ne kolore favoritu naranja, zatik, hori da, ne ustez oso... Eta laranja? Laranja okerro? Naranja butano. Ez que, Geixo okre. ze da hori? Okreruntz. Horiruntz moan. Ez naranja. hola. Kakarantz. Bueno, Lur koloreak, ez? Gehiago horra. Lur kolorea. Lur, bai. Tonos tierra, esaten dana. Bai? Uste da. Joder, izan. zer? Lur tonuak. Ez dakit. Bai, Kontrola egin duzu? Ez, nabari da, ez. Hori agian naturazista da, edo arrazista baldin bada azala kolorea esatea, ez? Que, por cierto, oraindik indarrean dago, aurrekoan nire zemetako bat intzunion. Zer? Azal kolorearekin ari zela margotzen. Bai. vale. Laranja argi Bai. deno dakagun azala, noski? Ja. Zuek nola ditzen dizue, azal kolorea horreri? Azal kolorea, aragi kolorea. Bale, guk mozu kolorea. Mozu kolorea, bai, hori da. Mosua. Zuek esan, hola esan zuen garaixan be, bai? Hau, berde hau mitiko kirofanotakoa, maskarilla, bai. Guk horri eketan gotzan, berde pelukeria. Zuek be, bai? Ez. Berde pelukeria. Guk bai. Uste dut hori oso kuadrillatik ez elatera. Ja. Igual erreskolako kontun bat izango. Ja. Ostia. Berde pelukeria. Bueno, hemendik azte barik, barkamena eskatu nahi diogu zure kolektibo bati. Zein? Klarinet, zer jotzen zuzu? Klarinetea. Klarinetea, ez? Bai, Bai. saiatzen naiz. Garrokoan etorri zitzaiten klarinete jole bat. Azarre. Zanez, bueno, a ver. Antza ez omen genuen hori jotzen zenula esatean, Bai.
pizkat gremio osoa ez genuen leku honean utzi. Ze pasa eso? Ez dakiz esan genuen zehazki, baina, bueno, imaginatu bezak, eta ben buruatzen nahi zaidana, izango zela esan nuena. Eta, bueno, Ja. ez dakit... Ze jarreinan, Mierda supremacista? badala. Ez, mierda, ez, klarinetek ez dakarurik. Baina Ja. klarinetea jotzen duen pertsonaren estereotipo, pues, agian... Esan zenuen, hola, neukala, gero, bitiko sorbalda hausla zen, umbrera bat. Napoleón, ez dizer. Pizka Napoleón. Hola, jo que Claro, sé. claro, Rollo, Ja, eta txungo bat. jendeak ze dauka hombreren kontra eta ze dauka Napoleonen kontra. Hombre, argudio batzuk dira, ez? Ja, bai. Bai, nire ustez, bai, Osea, Euskaldunok badakau batzuk Napoleon kontra egoteko. Ja, bai. Bai, batzuk bai, ez? Ja, bai. Pilo bat. ba, nire ustez, klarinete jolen profila bada hori, oso diplomatikoki zuzena, Bai. bai, ez bata ez bestea, oso fina, ondo afeitauta. Bueno, egia esan, orkestran jortzen duten Ja. ia danak. Jo, ez tromboi sekzioa, hori da pitxin bat, ja, bueno. Borratxuzuak. Bai, bueno, trompetismoa, egia da, trompetismoa Euskal Herriera etorri zenean, fuerte etorri zen, eta bendik ere badago, ETS-goan, claro, eman zion beste, ez, irten bide bat, agian klarinetiako hendik ez da kana, ez, Ja. pizkat maloteagoa, ez? Bai, hori da. Eta igual, flauta trabesera kondiak oso feminizauta dauz. Bai. Osea, bueno, normalen emakumeak. Ah, bai? Beti hola Oinatin, trabeska jotzen den hori? Bai, Nikola zango nuke. Nikola dako nere buruan hola mago dozekuak enduta, danak emakumeak, ez okutan nik. Ostia, ja, horten ari zaretena gaur bizi izan dut, agian zuk izarren noizbait bizitan bizi izan dako behin baina biagotan segurena, baina benetan empatizatu dudala espaldiko partez. Ni naiz garraiolaria. Garraiolaria. Tardau esaten segi usto nervioso jarten hasiela. Ah, bai? Geota keixo tardau, geota ondo beto fango hau. Garraiolaria. Bai, garraiolaria naiz. 3 sindikatuko kideak kasi, hendik ez naiz. Baina garraiolaria naiz aita naizen aldetik. Vale. Aitatxoen zeregin nagusia. Bazaketa maziza, ez? Bai, igual. Aitatxoen zeregin nagusia da, umeak leku batetik bestera eramatea. Osea, denbora gehiena hor emate duzu gauzak leku batetik bestera eramaten, eta semea edo alabare bai. Eta orduan, momentu batean, nire momentu horretako karga piztinan utzi duanean, bosan du, banoa kafe bat hartzera hor inguruan dagoen taberna batera. Eta ez dagoena eta joan naiz, inoiz hartu naizen batera, mitiko, Zumaiko auzo baten ara joaten ziren Extremadurako migratzaile guztiak. Ja. Eta ja geratzen diren, oin dela 30-40 urteko taberna eredu bat. Bai. Karajilloa hartzera eta horiena. Benintzen sartu naiz, ireki dutatea, itxita zegoen, eta da txiki-txikia, eta 3 mai dazka eta barra bat. Ireki, eta bapatean 3 mai musean biderla, 20 ikusten ziren besteen beste, agian 30 piku gizon. Ni gaztena alde handiz, osea, pentsa zen. Sartu eta, ostia, dio, meka, nahin sartuko balitz anerperitz finaleko bere modulitorekin, baten bati lepoa, osea, hile egiten da, lepoa zehatuta. Zangiro bat oso... A ber, testu ingurua zein da, nun dago hori? Zumaiko auzo baten. Zumaian? Bai. Holako Zumaian. Ja, nire dut. Bai, denak erdera jatorrian eta musean. Gizonkeri, osea, testosterona usain duiten zan hor. Eta bueno, hori izan denun, ez dakiz zertara etorri da, baina bai. Ez dakiz ez aportago. Bai, oizo zaporta bizan. Osa, lako gogararen ba, seguro, topatu, gertatzen zaizula. Zer iritziak otzu? Iepa, hor txapela bai edo ez? Mitzu, Gorrito bat. sentido duzu, Gorrito bat hor? Gorrito bat hor, ze gorrito? Ez, bueno, imagina hau otzik jendagoela. Ja. Eta buruzoia zela. Ba, igual. Ez dakit. Mitxo. Bai, bueno. Zen mitxo. A ver, gauza asko, gaur daku gauza asko, komenta iteko, orduan gozen arira. Arira fango gara. Bai, zuek urduri zaudete, hainbeste gauza askazu dutenez komentatzeko. Bitu, daku gauza asko komenta digo da, ez dago apuntuta bat bez, nien ezakorren bat bez. Erra. Kotxean soltatu dana. Erra. Bai, a ber, argia sariak. Argia noski. Argia sarietan. Azaldu jendeari, segero esate dute, ez dugula gauzak behar bezala saltzen. Bai. Argia sariak, zer dira? Bai.
argiak banatzen dituen sariak, ez? Oso ondo. Bai, ordu bete ongain zaieien hori, Arra. Bai, hola da, ez? Bai. Izena horren arabera pentsatzen egon ginen. Bai, Izar, aldotzut galdera bat din, Bai. Argiazaren inguruan, adibidez. Esan Argiazaria irabazi hauen talderen bat. Enekantak, altxaburua, Ere bai. hau zela zan, Nafarbide. Oroibide. Oroibide. Dena dakizki, Nuen espero. Asi esto suba. Zugo zinean brazia sartzen. Kontuz hemen, kontuz, Xua, Zugo zinean brazia sartzen Daniele Sarriuarteri. Bai. Ostia. Bueno, bere Instagramian idatzitxe dakon bezala Sanele Darriugarteri. Eta gizki? Ez dakit, behari galdetu. Ekitaldea egin bitartean, zeuk sektore kulturetari, plaka. Ba, esagatu nintzen. Huen jente monologistia eta jente musikua. Asierka, gure entzulea. Opa, asier. Zasier? Monologista. Bai. Bakarra izango zen. Moto. Ez izenez. Moto? Bai. Zonlik, ni tokata asierka. Bai, asierka? Bere Twitter, edo bere zea, bai. Asier iruda, macho. Bai. Ja, nik eske ni gure saltzia moa, ni gure jaiki eta hola, desfasetxo pikimat, hola, minimamente, abesti bat fan. Ez. Hori ez da pasaiken? Ez, askoz, fase hortara ez gara heldu. Joder, nahiko eskontza da, ez? Bai, ja. Eskontza style... Baina, eskontza ja momentu batetik aurrera ja da oso... Bai, gero. Gero, ez? Kau, geroko hori ez da iristen, ez? Nik ez dut bizi izan, bakarri dela urte asko. Kastongo guan okan hortako, Ni nuen oso prest hortako, A ver, es que nipe, neukan aurre iritzi bazala, kultura elitean, danak liau iten diala danaiki. Haien artean? Bai. Zan, lehenengo hartu emana kultura horreztak goiko, zela zaten, zirkuluetan. Elitean. Bai. Fuerte pentsalarien artean. Fuerte pentsalarien artean zenen, jo, mene hongo da salseua. Ja, mandanga. Bueno, atxaldea da, sari batzu banatu, maiek ere ez dute laguntzen asko, hain boro bilak eta burrun. Ja, ez que dau, ez ginen gai maian hitz egiteko. Ez. Ze distantzia da bastante handia eta zarata bastante handia bai. Orduan ja beste galdeko egin zinuzu. Bai, gure urteroko autokritika da, baina, claro, nola esan maiak aldatzeko. Ja, eta gero, oreka interesantia zela egiten duzuen maian oreka, ez? Oso. Bai. Ze perfil jarri mai bakoitzen, ez? Bai. Ja, nik... Esan zuena, jendeak ez daki, Nikoen parian jago berrekondo. Baitu? Bai, adibidez. Eta ze iritzi? Ez que nola parian neukan, urrutin neukan da nien berba. Zuk izugan ondokuak inberba, ez? Bai. Zein zeukan onduan? Onduan neukan, hau, itxasne izan leke? Ez. O, esto zu esautuko. Zela da. Itxasne etzan? Zein da itxasne? Rubixa bat, ez? Etzan itxasne, ez. Rubixa bat? Hau, hortu haura hauena montau argian. Ez ditxo izagirre. Oso magia. Eta gero beste albuan pendejo hau. Eimar... Bueno, vale, claro. Zuen Garrapata bezala elkarrekin, sinesten hasieran bazpare, ez? Eremus ezagun batean, horeldu. Ni pentsen hasieran zu guri jarriko zobeia, en plan, ni Izar, eta igual zu eta Tor, barroio berandoeko gaelako. En plan, berandoeko peña, Nikola pentsen noa, baina, gero, asuntua da, claro. Horekatuta gomida mai bakoitza. Ezin izan oso zua, baina aldi berian, sinergia potente da pasaen ba, eta peña arroketan azten ba, ez da komeni, ez? Bai. Eta, bueno, gero bakoitzak ez daukeatzen non eseri. Osa, hori batzuek hartze dute ardura, eta arduan poso pizka banadik eta... Ni, bueno, pues esaten dizuten lekuen, basan eseri, eta aguanta. Zuena oso guapo zan. Guria jota guapo zan. Zuena zan, errezena. Bai. Gorka, baitu, berendu giren ordezkaritza, berendu joia. Hori esan gure maixan, Gorka boligorria egon zuen baian? Ez. Albokoa zan? Ondokoan? Ez. Bai. Bai? Gorka esan gurekin? Ez? Ez. Gu zen, ne eski unmatan eguen xalba, Erramirez. Nakarrekoak. Nakarreko. Behan ondokua zan, behan taldekua... Beinat parra, zan? Bai. Erutxuloko hitzako beste saridun batzu. Hori.
Nik hasian petzora. Jende ona, jende jatorra, Gusteko nire inkultura zea maia, irutxulo, zezian mutil, iru txulo, bai. Iru txulo puta? Eso magoa. Mutila gaku zuloak. Ja, ez, mira, iru txulo de txulo. Hostia, vale. Txulopo? Vale. Iru txulo. Ja. Donostiko izen zaharra, antza. Ja. Diotenez. Ja, eta ez da, esplikau eskuen, ez diala hiru ondartzak. Diala ondarreta, kontxa, eta ero ibaia urumea. Hori dia zuloak. Zuloaga, oza, joder, zela da, zorroaga. Bai, zuloaga. Zela da, zurriola egin barik zegoen. Zurriola. Zela egin barik, playa ino. Bai, ez, artifiziala da. Artifiziala? Hora, ongo zan zeu zer, baina. Artifiziala da, ez? Bai? Zurriola, bai. Bueno, Donosti nahiko artifiziala da bere horretan. Bai, berez bai. Bai. Berez. Ja, mik. Ja, bardenak bezala, Bardena be falsua. Igual, ni zurriola la junta, hostia, bardetan egotea, bezala. Hori, Bardek zela faltzu gala bardea, baina zezen zuen faltzu. Lehen, ez da, jor arbolak eusen. Napoleonek edo baizitu un arbola dana. Bitu, atzenien Napoleon arrazoia daukan Ez esan hori. Igual, pitxima, txon. Igual Napoleonek moztuen landetakoak. Bueno, aukera gehiago. Baina pea bakarrik zuen da nahi, no? Laguntza. Falan gehiago batzuk. Karo, libre sekan esku bakarrarekin. Bestea. Bestia, bakitu ez, eukogien tripan, bakitu zatik? Eso... Bai, este, colon irritable o Crohn síndrome hori asunto hori o... Baituto, ez? Kaukori kura kantu bat egin zion horren arira. Napoleon, Mentapoleon. Horregatik, Bai, beti eskuatripan dako. Oiek, argia sarietarako ere, ez dira gonbidatu txarrak, Kaukorikurakoak. Oi, nik nahi dute salto. Ja. Bueno, bukau. Ondo sentitu zen Bueno, bukaire izan zen, 2 ordu, oza, oinatira egiteko 2 ordu tardau geben. Ya está, ya bukatu da, argi sarien inguruko esan bat zenuten guztia, Kotxe, gasolinia bota enbiar izan hemen. Nonda ba prensa rosa, sartu ginen aginagat. Txotxotxo jau konta dugu. Ikusi geben, hori xon, Benito Lertxundi. Abai, zertan? Zefra pasuan. Abai, Gero, Zumaian. Eta egon ginen imagineien beha rapota egitea. Jode baiet. Historia pasako ginela. Pasako zinezten, baina zuzenean. Argia sarietatik bueltan. Hori da. Hostia, oso ona. Oso ona, a ver, Benito. Aguanta, Ja, jendea petzekin da bialdia da, huela, bai. Ja, total, ez? Bueno. Jo, eske jarri, pasaratu eben liburu bat, placer bat izan duk Benito. Hostia. Ostras, hori fortia da. Eta gainera, baina... azala zan bere argazki bat txuri beltzian. Osea, a ber. Ja, dago pizkat, nola hau, Uruguaiko fuerte pentsalaria. Pepe. Joder, hori, Mujika. Ez pizkatola, ez? Edo Noam Chomsky, ja hildutela, ez? Ja. Behin baina behiagotan, ja. Ondion biziri dago, ez? Bai, nik uste baiet. Baian pizkat... Itu esan mundotan, ez? Uste Bai, uste baiet, lago urtekin jo. Bai. Ostra, horre gauzak innovauen, eh? Bai, besteak ere badazka, ez? Mujikak ere badazka, laro gaita ma... Bai? Ez? Uste baiet, Hola, laro gaita banak. Presidente izan zanien uste diru eta mapiku, gala, Hori zon, haien dozt. Bai, eta mapiku erraz, bai. Eta beste demora ez daki pasadan. Behan, presidente zala igual zan gara joei zeinetan EH Bildu sortu inzan, holako zeu. Hostia. EH Bilduk Frente Amplioren copy-paste dela, hori bai. Erdia, larrikatuta. Bai. Oin. Ez daki gari kidea diren, baina, bueno. Horri txiku. Karrizketa diote hor beste Jordi Ebolen zean. Programan. Atzenengua? Ez, Bai. Horrekoan jaldun. Hor atzenengo elkarrizketa, ben bizitzatu. Bueno, azkenengoa, claro, ni ez dakizu azkenengoa, baina, bueno, hola sakoneti, bale, ke? Bere txean, hola, gizu rollito ordu bete, hitz egiten, eta... Arrezke, hain gazki ez dago, Beste entrevista mutako. Ez buruz dago, tope dago. Detailea hori kantzerrak. A ber, gero geratzen zaizu gizona 15 segundu etorkizunari begira pentsatzen, ez? Eta zu hor... Baina nolain komunikatzaile hona den kabroia. Oso nada. Naizta tontakeri batzuk esatitugu. Mira, claro, depende nola esatituzun. Asko aldatzen da. Osea, politikoki izan nahi dute. Baina eki batzuk baditu, hori nahi nuen zuekin zen gustatu zitzaidan, eta uste dut egia duela.
gure argudioak, politikeoan edo azken batean hartzen ditugun erabaki gehienak, teorian buruz, hartzen dugu, eta hori guztia tonen arabera, egiten dut hau, eta berak ezen du, aurrena gorputza dela, eta ondoren burua erabiltzen dugu, gorputzen sentitzen dugun, sentimendu edo momentuko hori, gero bihatzen ditugu argudio nahi beste, hori justifikatu izateko, edo gustora sentitu izateko. Bai, hori bai. Eta batu, gero ondo pentsauta, pentsatzen baduzu, esatezu ez. Baina, ari zaralako hor. Baina, gero, azten bazara hor pizka barrunaka. Horrei ditzen zaio arrazionalizazioa. Arrazionalizazioa zure posizio emozional edo erlazionala justifikatzeko sortzen dozun diskurso da teoria. Bai, txostena. Eta bai, hor erortzen gara. Ja. Erortzen gara. Alakorik ez zenuten jaso, alia sarietan, esan txosten filosofeo ez horrez. Eso la fuerte pentsalarien. Ni sentio. Amazazpiagarren mendeko idazle baten eipua edo hola, ez? Nik iraultza nabaritu nuen, nola bait. Iraultza, Hostia, oso horrin fasa. Joder. A ver, zer. Justifika hori. Jo, asesari emuzian, zeineri, gero ikusi bertako jendean perfila, eta esan, ke guai hemen nahuela, honen parte naizela, eta esan, hemendik urtengo da zehose, hola. Esperantzia. Urten zen esperantziakin, tio. Aspalde nuen zuten alako. Bai, Esperantziakin, joder, tio, bai. Badau, ez da egit. Jende hona, aldaketa, bai. Praxis, ez da gizu, bai. Ez da bagarri teoria, ja praktika. Joder. Hostia, Ondo, bai. Gustatu zait, konpartituko lantaldean, Ikusi zarautzen, zebrapasuan, Benito Tagero, Benito akatu... Argiñano ikusi geben. Hau egisa da. Bai, ne ustez ebien pasioan, behan Andriakin, eta junta guzien beste bikote batekin justu berbeien, ez? Nikola irakurri noen testungurua. Bai, ez? Zer musiko zenuten? Argiñano ze, ondo, gaizki? Ondo, bale. Hor jarraitzen du, berdina egiten azken 30 urteetan. Horre bedako, gutxi gara adina, PP presidentziara igo zanean, holako adin badako, ez? Iru eta iguala malau. Izan beharko luke, ez? Osan boltan, ez? Bai. Gero nola hainbeste seime eta alakoak izan ditu, noen ja, pues... Ugalkorra izan da. Bai, eta ben ere ugaldu dira. Bapatean Argiñanoak, daude... banatzeko modun. Bueno, hori edena, famoseotik, famoseo jarraitu zintuen etxeaino. Zergatik eta ez genuelako autopista hartu. Hori da. Aginaga ezagutu genuen... Aina? Baina gauza batzuk, nik egin Euskal Herrixea olako esanik, en plan, itxasua ez, ibai bat, eta ibai ondoko kriston lautadak, Paduretara goaz berriro. Bai, inguru hortan ibili ginen, hori xon aurretiko horreka hori ibaia da hori. Bai. Hori ibaia ze hostia. Ni flipau inoen hori ibaiakin. Ahí está. Ni esaten nuen, horia? Kristona, Ana Ramla horiak izan guztiak hor. Angilak, ez? Ez zian pasatu. Ez ikusi guen baserri abandonoak eta... Zagarrote gixak. Bai? Ez? Bai, joe. Orion? Ringuruan. Hortxe, bai. Argia sarietan, zuk jarri ninduzun jota nerviosa. Bai, hori isa. Kontekstualizak. Uste badakitela zagatik. Zuk gu behiraketan gotzan den pona asiri, eta asik behiraketan gozkun guri irribarretxo batekin. Asi izan zen aurkezlea. Hori izan behar da. Asi aurkezlea izan zen. Eta asi batzutan guri behira jartezan, eta gu. Baina ez nengo nian ez dena tokian. Ja, baina, entre bambalinas. Bai, hori da. Eta zuk ze esperan zuen? Ez nik ez, zuk ez... Aimarraz izan esaten. Izar, guri gonbidatu gaue, emuteko premio bat de bromas. Osea, zue bakarrik ekarri zintuztegun, putada bat egiteko. Hori zan ondorio. Atzenengo premio, mitiko premio, ez tala iristen premio izatera bez. Ja. Simbolikoa baina ez tala horita. Ni izarri burua jaten, en plan, izar, petu basok zela egituz. Fanbiga horra. Izar baina, oso nervioso zuzen, ez? Momentu baten bai, ze gainera ikustenen hasi begirat zen. Ez dedikatu nintzen gau tarte luzea zeuden, ni gaur ez ere egiten ez nula. Eta inoiz ez nuen ikusi un ilustre gure aldera begira, baina niri begiratu gabe, behitu alnituen, haberse karetoak eta ze gauzak egiten zituzten. Jende famosoa kontzentro da agonean ustez.
ez? Saria banatu bitartea. Zuen nahiko atento zinezten, Bai, Oso ondo. Eta bai, Imar, en plan, azkenengo sarisa, merezimenduzko saria, Hene kantak? Hori zan, Bai. bai. En plan, importantienetako eta Imar, hau guretako. Nik eman da, ez? Bai. Baina atzenian, ez? Atzenian sari bari buelta ginen. Bueno, kejatuko ez este. Bueno, saria argia komunitatea. Joder, bai de Facebook, Baskaldu. Ja, hor tartean. Baskaria zer. Ogurua kejatu egiten zen, etorri zen nire alboan Baskaltzera bandela biru, noiz eman genien. Bai. Hori saria. Entxalada Hankalurrin. templatu Salada dela. pela, eta... Ja. Baina, ze. Kristona, eta sorbeta. Kristona, eta sorbetea flipantia. A ver, lehenengo platua, geho sorbete eta gero bigarren platua. Dana, eta hiru garana. Hoi da. Eta hor tartean sorbete hori? Bai, Esteko. Hori da oso pijua, hori da oso Titanic. Claro, Rollo Titanic. Eskontza style. Ja, ba, ez ginen hundio. Ja, eskerrak. Baina, san kristona, ez? Osea, sorbetia ez da kriston sorbetia san. Zain kopa bat, baina, ez zan sorbete kopa. Sorbua, zen. Osea, normalia sorbeti izaten da kopa hau fina, zeska honetan, ez? Bai. Eta osan ez, hau zan... Handira. Bai, hau whisky kopa. Hoxe, ba, ikus dezazuen. Herria zer duen eskintzeko. Ja. Bueno, ondo, ez? Ba, super. Hori da. Bai. Gero, orsalzeua egon zan, ametxaran guren, zen geixau. Bai, Zen geixo. Bai. Daniel Esarri Ugarte. Jode. Zein gixau. Nik Nakar, Nakar. Jagoba, Errekondo. Jakoba baietzen ematen dula Clark Kent zaharra. Total. Bai, badaka, momenturen batean hor komunean, eta gero... Ertzen da horregan. Letxuga bat eskuan hartuta. Oso simetrikoa da. Hori daita. Hori daita. Jakoba simetrikoa. Bai? San Jakobo. Simetrikoa. Bai. Uste hori titulu alde izan, Jakoba simetrikoa da. Ondo, vale. Bueno, pues ya hori da. Bai, hori da. Hori izan, Bueno, besterik, Izar? Ni beste hau zatzuk entzun dizkizu, baina uste dut zentzuratzen naiz. A ber, esan. Ez aztu ikeixako. Hostia, ez zara ibiliko zentzuratzen, ez? Izar, zure burua. Zen nik ja esateko nukoan esan dut, Ba, ez dakit. A ber, esan ezuk. Ez, ni beste izenak ez ditu dekarriko. Zingena? Bueno, jende famoseoa, eta ligoteoak, eta gozaiek, baina... A ber, zein lia usan, ba? Osaiatu, eta... Bai? Ja. Vale, bai. Bueno, hori... Aimar eta... Ne ez insultau, ez. Hostia. Horkatu. Sorry. Ondo. Pues oiz, esan gaur estateko benekana. Vale. Beraz, pentsatu behar dugu izan bururen bat argia sariarekin lotuta. Bai. Ja, autobomboa, ja, borobiltzeko. Bai, argia simetrikoa da. Bai, eta... Argia simetrikoa da. Batzuk ez dut etorri nahi, lotxa ematen dietelako. Zeineri? Jendiak. Ona, ez du nahi etorri podcastera? Ez. Argia sarien bazkaita. Barkatu. Claro, ez que junor, bakizu, Euskaldunon lotxak. Bai. Igual jendea ezazu gustatzen testunguru hori zeinetan igual ez duzun ezagutzen jentia eta erosoin pertsona. Claro, aldun duta jomar duzu, pizkat irekia eta hola, ez? Bai. Normalean binak etortzen da jendea, bazpare, hori du. Gu binaka fanginen. Bai, gisa da. Jende asko. Eskerrik asko. Ez bada, ja mundillokoa eta orduan denak ezagutzen dituztela. Gure invitau, loko bizitara. Ba, ez da. A muerte. Ni jasan dut, invitau, baina agian lanera. Baita. Osea, nik aurkezle nidan nagore eta biok aurkezle lanak usteko, berandu egiko Kevin da... Baita esan duzu, Eta gure estrella. Osa, grabauta geratu da, Izar, baita esan duzu momentu. Ni nau, eske itxote guztago argazkixak eta jota sakar nago argazkixan, eldizkarikoa. Bueno. Eta gero Instagrameko bideoan, bai, justa, aiau berri ubikaitzen hor... Niko esto dikusi. Ez? Ezin da orduan, ja. Bai. Komentau bihu bai kritika bat jaso gebela? Zuzenean arira, Bai, noski. Ze jaso guen kritikia? Bai, pedofilia narira. Hori? Bai. Haze kritika ba? Aimar... Ni nahi zizultako. Ja. Aimar? Kevin da... Aditua filitan, ez? Bai, aditu nez. Bai. Claro. Egon ez informatzen. Bai.
Eta ikusi dut pedofilia txarra dela. Bai. Hoi informatu naiz? Zea kolektiboan nola da? Inkostiente kolektiboan, bai. Bai, orduan jo dut betiko bezala sexologiera. Zeran duten sexologoek eta... Bueno, baina hau dena ator, batzuk zaiolako gustatu guk esatea izenburuan pedofilia ez da intxarra. Clickbait merkea egin genuelako. Izenburuan eta gero programan ere bai? Bai, programan ere bai. Osa, oinarria zekan izenburuak. Bai, oinarria zekan. Bai. Eta gero programan ni zela zanuen ni pedofiloa nintzela. Ja. Hori zen gustatu igual. Claro. Igual jente horrei esatu gustatzen ni bezalako jente pedofilo. Balik, ja aurretik ja zerre dagoen jendea da. Ja. Balik, Zan leke. Nik hor fanintzen sexologia mailara, ez? Eta hor, bai irakurrunan gauza bat izan zen, pedofilian alde, ez? Baina, zela pedofilia dakon kutsu bat, sozialki. Ja. Ulertzen dela modu batela. Beste modu bat pedofilia ditzeko izan daiteke, eta hau da proposamena. Bai? Umezaletasuna? Filopedia. Filopedia. Filo, joera, keska, interesa, eta pedia, aurrak, prepuberrak. Pedofilia eta filopedia, berez berdina etimologikoki. Baina zela pedofiliak jako dagoen konontazio bat, konkretu bat, filopedia esan da, jazta. Beto guk hori dabiltzen badugu, ez da? Filopedia da filosofia bezala. Ja. Vale. Biozan ordenean. Bai, hobeto guk hori dabiltzen bugu, ez dela jentia zarratu egin da gurekin. Jendea ez. Ja. Bat. Jende bat, bale. Nik behin batientzun nion, gordofobia, gaizki aurra, fobia bildurra, ez? Eta gordo odio, erabiltzezun berak. Gordo odio. Euskeraz lodifobia, ez da. Lodifobia. Lodiari beldurra? Ja, gaztelera zen, lodi... Aberi horrein beste kritika jaso behar dugun. Baina fobia hori gorroto behalda izan igual, putzura. Fobia ez da bakarrik beldurra dan, Alda izan, bai, horrako rechazo. Da filian kontrakoa, filiak erakarri egiten badizu, fobiak egiten dizu aldegin, ez? Eta aldegitzeko dago beldurra, baina alda egon bai beste gauza batzuk eustutik. Ja, bueno, ez dakit. Transfobia ere badago. Bai. Ez da? Bai. Batzu edakatena. Bai. Horrein etorri zait burura. Bai, hola, kanalizatu egin duzu. Bai, ez dakit, bai. Osea, pedofilia, idatzi diguna, transfobia, ez dakit, lotura. Jendeak ez du lortuko, baina lortu bardunak. Hori da, ja, argituta dago. Bai. Ez da, Euskal Herria ja garbi daka. Zer egin behar duen, eta zer ez duen egin behar filia, fobia eta pediak. Marrek asko daki. Nei, susito, hostia, me cago en Dios. Ni hona etorren ez... Aimar, playa, nola da kaikurikuraren kanta hori. Lehen Benito lertxundi izan dula, dako beste bat tanatorio orio. Hostia, Benito, tío. Sorry. Urrengoan argia zagitan, tokoen bazatzu Benito nonduan jasartia, gero duana justifiko den beso, Ja, era. Hori pasauleke, Ebaixa? Bueno. Ja, baitu, ez da saritxarra, merezimenduzko saria, Benito Kamelas. Eta tokatzen zaizu Benito alboan. Eta justo alboan hartzen du azken azeituna, eta antxe ziplo behatzen da. Ostras. Izarren alboan, zuk eman da azken azeituna Benitori. Nola behatzen za? Ja, Benitori pegaikin xau hola, zoze mitikoa esatia. Epikoa. Itxasuan fijo. Itxasuan fijo. Ja. Osea, taparrabosakin... Ez, fardapo horietako bat... Adibidez zer, esan adibide bat, hola? Ze saldi, adibidez. Itxasuan. Ez que oso epiko izan mardu. Oso epiko izan mardu, Benito tartean egon da, Ja, adibidez izango zen kriston desengainua, ilkia kutxo batek atropellauta, zebrapaso baten normal. Ez da gizun plan sin más. Ez, Benito... Ez, kaitza, bera dago hor txipiroitan... Bai, baten. Eta ikusten du alboko ari dela itotzen, bota egiten da, jaso, jadaka horrengo kanta, baina publiko horrean abestuko ez duna, baina badaka buruan, eta justo bueltan ari dela hor, txak zezer gertatzezako. Mobileko grabadoran grabatu, eta...
mugikorra handik aste betera edo ez, edo 2-6 urtera agertu eta horrekin Jon Maiak letra txukundu, Eñaute Lorrietak akorde batzuk, tak, beken, petada. Urte bete lehenago iragarrita, ez hori orain estiratzen da. Chill Mafian itzulera, hori haundi esango da, hori gertatzen denean. Bai. Ja, mitoaroa pixkat hola zen ez? Eklektiko esan barra. Eklektiko? Bai. Hostia. Ja, preparatan nukan hori. Etxetik. Eskargia saria eta gero, iztegia, nola... Gero igual gaizki erabili dutela. Hori zeinek iragut zutun, ez ditxuk? Ez dakit, baina... Zuheri mitoaroa ikusi zebein? Ez. Bai. Nei bakarrik falta izan jaten ikustea mielotxin, igual lodosako piparra jaten, eta ja mitoaroa, ez dakit. Zeino, larrai guztiatu... Pero igual, lentzero, ez dakit, hori arraun iten da, mitoaroa. Euskal kultura larrai guztiatu duen igual apropio egin zan larrai euskal kulturaz. Ez dakit. Zeino, iraganaz aprobetxau, o iragana bere hori aldarrekatuta balioan jarri, eta mai gainean. Ja, baita, ondo papeio. Eta hori dan aprobetxau euskaren alde egiteko eta nazio gintzen alde. Eta bebai, osasun publikoan alde, eta palestinan alde bebai. Eta tromboian alde. Zer, ordan zein euen. Egisa da. Eta igual behan alde bai. Hori, bira, arrazoia. Balike, bai. Hau nire primuak zanostan da arrazoiako, gaina da kompetentziakoa, berriako kasetaria da. Eta zanostan, ekintza... Zago kompetentzia, eskarazko da bideon artean. Ez dago... Maitasun betierekoa. Bai, bromia zan. Esaten dago, ekintzaietza, jendara zigortu berri honetan. Zer bat egin bozu... Ekintzaitza zigortu. Ez bozu eserriken, ez da hori epaitzen. Ekintzaitza armatua zigortu izan da, baina bestea, epeio reparatzen gatik? Ez, igual, ez bozu eserriken, sofan baldin mazatu segun osua, edo San Crispin ez bozu egiten, sin más, ez dara eser pasatzen. Baina, zo egiten bozu bideo bat, kantu bat, plaza lateratzen zarenean, eskutik gelduta dator kritikarako aukera, sikiera, ez? Bai, aukera, baina batzutan igual pasa huiten garela. Beste batzuek, tartean zuen inguruan esaita egon direnak hor gertu, aldarrikatu izan dute, eta uste dute ez zuzen kiro, kritika falta, dagoela, euskarazko gauzen inguruan. Dena dela ona. Bipolo zagitzatea azaleratzen orduan. Zu kritika larra egiten dela eta zu kritika falta dagoela? Bai. Hau zentratu egin behar da. Depende, Claro, zein gai berri txarra kritikatzeko, bere punturik onenean. Hori ariketa gorra zan, publikoki. Bai, zati ba, ondo ikusitu belako. Edo, a ber, jun ETS-eren kontzertu batean eta atera pankarta bat esan ez, trompeta gehiagorik ez. Akatu egiten zaituzte, hori masiboa dira. Beste kritika batzuk errezagoa dira. Agian, ez? Baina hor, berri txarrakak eukiduen garai, berri txarrak joazen gradualki igotzen, ez? Baina goi-goien ez egunean hori baino lehen hau, nahi esan didate, enuen roi horreita, baina jenteak egiten zuela berri txarrak ezitzaion gustatzen bezala, bazela mainstream bezala zen, pixka bat nik hori ez, mouan, baina gero benetan sakonean gustatu. Seguru. Bai, hori da Izarrek esaten duenaren garapena, ez? Gustatzen zait, baina gero oso jende niri bezala beste askori gustatzen baldin mazaio, ez da cool geratzen, ez? Total, underground. Bai, turismoakin gertatzen da moan, ez? Bidaiari esatia guaia da, zure motxilakin zoaz eta aventura bella, baina leku masibo bateaz fatea hori ez da inguaia, ez? Hori da, betiko turista esan dagoena, jozkemen turista larrei gauz, dauz esaten dago, ez? Oso hori, turista bezala eta turista larrei dago hemen. Zuza bat. Ja. Turisten ezaugarri da turistei begiratzera joaten dela. Bai? Bueno, nahi edo ez nahi, zu joaten zera, tan turista dugu eta ordan begiratu egite dezu. Eta entzun. Bai. Bueno, agian Gazara joan beharko dugu, ez? Bai, hori ze nahi dut egin. No, esan du, Donald Trumpek. Ekialde hurbileko Riviera, hori da. Dago la Riviera Maia eta oste guztiak. Bosor Gazan, haiek hartuko dute haren ardura eta zonaldea hobetuko dute eta lehertu gabeko bombak garbituko dituzte eta gero, ez du. Jendea bota, 2 milioi lagun eta hotel batzuk. Nauz da un sekarral hori, ala? Bueno, Gaza gaur egun dagoen bezala deitzeko era bada. Sakarral.
Ez barkatu. Daiteke patata zelai bat. Bai. Eh, Zementu... festa. Bai. Berritxarrak aipatu dula eta ikusi zuen ito izen pelikulia. Ez, bitu hori. Personajeak aipatu ditugula eta Benito Lertxundi epikoa eta Juan Carlos Pérez pentsatzen personaje bat. Bai, ikusi zu, ez? Bai, ez honeako txarreago, ez? Pertson. Pertson neutro bat. Bai, bastante neutro, pertson, bai. Bueno, ala beharrez, ez? Piskatola... Bai, xalike, bai. Nola, geratu den ikono, hola, garai batean pizka kontra zijoena, beste inork egiten ez duna, eta hori, pues, zer izango zuen, sortik, aia, no? Bai, eta gero, grazioso bada, agerketan da pelikulan, bea, bea, ez, personajea, ez, bera, bai. Bea, esaten bea. Bea entzuten, bere iraganeko grabazio batzuk, eta esaten, hostia, ze hona, no seke, eta, guau, itzela, no seke, eta hola. Osa, bera ari zen bere buruari buruzko amonaren aiten. Ba, eta. Ez zuzenean. Ondo do. Bai, pixkata raro, egero agertzen Bernardo Atxaga italianos gauzak esaten. Italianos. Pixkata raro, Ja. Bai, itoizen linean, ez? Bueno. Arranotu zaizkio, a ber, zer da hori. Arranotu zaizkio. Zer da hori? Ja. Ba, subtitulo eta gazteraz jartzezun endiablarse. Zelean, arranotu. Endiablado edo lako zezun. Bai, arte da. Zein zuen, euskara zentzun eta subtitulo gaztelez irakurri? Batera? Ez da gitxe. Ez, baina kantuak subtitulo kain uste. Bai, ez da gitxe. Bueno, ikusi izazue. Filma. Vale, nik pentsatzen noen zala itoitze urtegian ingurukoa. Ikusi noenean kartelean hor. Baina, gau ente honintzen ez ez. Ez. Ba, barkatu. Itoizen aurkako... Barkatu eta gero... Barkatu eta gero zapaldu. Oso ona. Bai, gustatu zait. Zagutan duzue Gartxot, Donostiko kalikantari hau. Bai. Horrek inzitxun kantuak urtegiaren kontra. Itoizen... Bai. Intorzia beste Gartxot bat. Gartxot... Baina bai, Gartxot, bai, kalean egitzen dana eta bai. Hori bizi da? Nik aspaldi ikusi barik, baina bai. Hori Donostirako zan, Bilbon zegoen beste beltz hondikotea gero ETB-en agertzen zana. Eta kalean abesten zuen, hor, zazpikaletan. Oinatin be bai? Ez Seguro. Txirula batekin? Ez, txirula ez. Hola, rollo... Botx potoloakin da. Bueno, haian pizka boomerra da, referentzia. Kevin, ze? Desiatzen zinela hitz egiteko? Bai, desiatzen nuen. Baina... Etorri bezala. Bai, etorri bezala, Juan. Ai, fanixatzu. Bai, sorry. Ja, igual ez dut inoiz rekupereuko. Ja, ez inoiz. Buah. Ez que, zauz, a ver... Ze? Ez que, a ver, hau be aztian xerra joxaku, gomendioa enbiulak grabau saioren bat. Nola? Grabau, bideos grabau. Bueno, hor... Gauza asko ulertuko zian nola... Baina ez da oso... Ja, ez da oso... Ez da dinamika... Ez da oso saio dinamikoa. Ahotsa ezagian, baina hemen... A ver, izan... Kasko ridikulo hauetan, iruroko... Ez? Zer gotu esateko, da, repriminen zabitz iritzi bat, ne ustez. Bota? Ne ustez Aimar da grabaitxeko mokoa. Zein da hori? Kevin. Zein da? Atzenengo adixe? Benetan, kabraien abilenetan, dignidade eta respetu minimo bat. Aixola. Barkatu. Etorten ez, handiko naino ordu bete, konduzitzen gaina zuri garte dutzut, kopiloto. Gaur, majo. Gaina konversazioa, emutu dutzut ez, baina mundu ez da zutanik entzun niotu dana. Parez esan bezu? Ja, ez dakit. Grabaiteko mokoa zer. Baina sabiz denpoan ne begiratu biharrian, ne inguruko plastikilloa begira. Hori, ez que... Vale. Hora nien ez grabaiteko mokoa bizi da, ne merkantziak sortzen duen zagoa, ez? Zure ingurunea. A ver, Kevin edako. Lau natilla, horretako bat ja utxik, gero bi rollito, zela dia horrek? Bi kebab antzeko, ez? Udaberriko rollitoak. Bai, udaberriko rollitoak. Bat janda, bestia jangabe. Bestia zain da. Eta gero, ensalada honek ekologikoak eta... Bai, industrialak. Industrial ekologikoak. Bai, bertakoa, ez dakikuna ze bertako. Bertakoa izan zan. Izan zan. Bai.
Vale. Oso ondo. Ba, behin... Bai, barkatu. Ez. Ah, vale, zemuz. Bueno, bai, barkatu. Ez. Ostia, azkarrik hartzen duzu, eh? Ostra, izar hori erabiliko, eta. Izarren distipulua bihurtu izan? Da txegit. Ni Platón eta bestean zen? Epikuro. Epikuro, ni Epikuro. Bai, zu Epikuro. Oso peligroso Izarren distipulua bihurketea, eh? Zemuz taitxin? Taitxi? Zemuz. Izarrek larinetea jotzen du eta taitxi egiten du. Bai. 10 ordutako kursillo bat. Bueno. Vale. Vale. Zemuz dakazu txia? Ikasi dugu gortinak lastantzen. Ostra, hori zer da, ostiako bat emateko ez izen bat? Eta... Esplika zerran taitxi igual edango? Zer egiten duzu taitxin? Bueno, ez da, nik bakarrik ordu bete segundot. Da, ez da, mugimendu batzuk ez? Ja, nik ez dakit. Itza bai, baina... Lau plano ezela. Vale. Plano... Osa, eragiten dau plano emozionalian, plano intelektualian, fisikoan, eta sexualian alta izan beste. Osa, sexu mailan, buru mailan... Emozionalki eta fisikoki. Eta gorputz mailan. Osa, vamos, danetan, ez? Ese plano geixo dauz. Maiakatuta gaude. Energetikoa! Orduan sexuala igual ez da. Jode, ez da. Bueno. Vale, eta Mugimendu batzuk, eta... Mugimendu batzuk? Bai, pauso batzuk. Osa, pauso gemuta faten za, ordu bete fanta, pauso batzuk gemun? Rajoy bezala. Presidente. Rea, mugimendu ezberdinak da. Bata da gortinak lastantzea. Bai, zea. Bai. Baina, gortinari gabe. Gortinari gabe, klar. Vale. Klar, a ver, este bada, ostadarra ikutzea. Ez goia, ez ostadarra ikutzea. Ja, hostia, zaila, no? Ja. Beste bada, lainoak kanporatzea. Fu. Beste bada, bularra zabaltzea. Bularra zabaldu. Bai. Uste bai. Pues oso ondo. Bai. Hori dena egiten duzu eta gero, noa sentitzen zera? Bueno, ondo. Ondo. Bai, ez da, ondo, guai. Zuek experimentatu zue meditazioa, arte martzialak edo... Arte martzialak ondo da usan da? Bai, marteko artea. Ya está aquí, zer da, bueno. Ez bromia da. Akau, ja, pedofilia traumatik ja ez da egitu zeuen ondaz ez. Da ETS ez, atia, zela, ja gaur bi aldiz aipatu duzu, ETS, eta bai, justo koinziditzen dago, bueno, gazteleaz, enfermedad transmisión sexual. Ja. Kontu zeitzen egiten duzuen, zatik humoreak, humorea politikoa, baina, klaro, humoreak... Banalizatzen ari gara gonorrea dakan kolektiboa. Imaginatu. Edo claudimia. Claudimia, hostia, hori gorra da, eh? Claudimia? Claudimia. Zer da hori? Bueno, baina, vale, segu. Txi, ze moduz? ETS ez da jota izen eskasa, talde bat entzako. Horregatik erabiltza dituzten inizialak. Hombre, entol Sarmiento. Hori da, Arabako Riosako beraien lokalean zeudela hor, lau porro horreta, eta gero ja ezin atzera gulta. Eutxi. Entol Sarmiento. Esa zer esan nahi dago, bakizua? Sarmiento guztian. Zer da Sarmiento? Arpegi amezala, bast. Ostiako bat. Sarmientoa? Sarmi, eh? Horrek ningua dira. Ostia bat bete-betia, nola, erderaz bai. Lagunentza Sarmi. Sarmi. Bai, Y-koak inbukaeran. Egon nintzen antzinen, kontzertu baten, eta jotzezun... Antzinen aspaldi, zan nahi duzu? Ide palo. Egoen talde bat, antzin, hau, Lizarraldean dagoen herria. Hostia. Ez. Ondeka txondorrak iken dira inguruen uste. Bai, Igual, nabil, koli izatzen, baina... Jotzezun taldeatek pelk izenekoa. Vale. Eta hori izan laburdura, eta zeukaten izena... Por el... Palazo en las costillas. Mira, seguro klarinetea jotzen zutela, ¿está? Palazo en las costillas. Somos de Labraza. Navajazo en el bazo. Navajazo en el bazo. Asko dira, eh? Ez da kostulako etorri, baina así eskero igual vos seguir. Va dira. Cicatriz de la matriz, ¿no saben, hori? Bai, bueno, hori cicatriz bera, ez, taldea, ez? Bai, Jasuta, a ver, talde baten... Zera uste izatzue, en plan, hori... Horputzetik hitz egin. Bai, ez pentsau. Ustu burua. Ez pentsau. Zueri molaiken dutzue rollo honek, talde badaku, eta izena asmau ingo. Osa, hitza bera asmau. Osa, estilo latzen. Latzen...
Osea, ez da existiken, Ja. hitz hori. Osea, asmatu ingo dugu hitz bat. Ja. Edo gehiago zarete, en plan, ez da, Bai, kontzeptu hitz bat. batzuk, bai, kontzeptua, Bai, igual- o esaldi bat. Bai, filopedia, adibidez. Bueno, ez da, bai, ez. Osea, Osea, talde bat izango bagenu. Bai. Ja. Ez da, Uf. ez kenzazpi, zera hori, zera kenzazpi. Zazpi, pues haien arteko broman bat izango da, ez? Ja. Ez da txarra, baina zer da. Ez da txarra, baina ona, Ja, ona bez. bueno, bai, ez? gehatzen da. Funtzionatu zitzaien, hori ezin nuka. Ja. Bestakit izenagatik, baina... Gau importanti da, izatia zehose zure izaeriakin koherenti dana, ez? Bai, guztiz. Zatik, adibidez, jarri, bat emotu eskorbuto izena, baina gero iken bozu ez dakit. Ja. Ze pop, Hobeto da, pues, izaro. hori da, Ez? hori da. Zaro, Ez ja. dago Bai, zalantzarik, hori ez? da, Ondo hori da. torri da. Hori da. Tipa ditzen da izaro, bai, ez? Bai, Aberi horrein bai, jari bai, naizen. bai, Ah, bai. Bai. Benito lertxundi. Hori da. Gero, hori da. jendea zerrekin geratzen da, Benito. Hori da. Bonito. Eta ze, zein dago Benito, baina Benito agorik. Bai, Ja. Ez to? Ez to Hori. besterik. Esto. ados nago. Beste talde bat, Arnaldo Tegi. Bai. Ez? Pum, bera bakarrik, solista. Arnaldo esan, eta jende guztia daki zertaz ari zaren. Ja. Hoi dira izen honak. Ja. Da, ja, arrasta usten dutena, ja, betiko. Eta gero, badaude igual artista batzuk daukatela joera kontzeptu konkretu batera. Adibidez, Evaristok, ez? Evaristo, beste bat. Lehenengo taldea, La Polla Records. Hor dago, ja kontzeptu bat, dela sakilla, ez? Bai. Gero, bigarren taldea, Ja, ondo ja, ja. aztertuta daukat, Ja, eh? ja, ja. Bigarren taldea, gatillazo. Bi esan nahi ditu, Ui. baina esan nahietako bat be, sakilla. Claro, eta zarragoa dira, gainera, ez? Sakillatik. Bai. Eta azkenengo taldea eta gaur egungoa, Tropa do Karaio. Rapado Eta karaio. itxuran, ez, egon nintzen tipo batekin Karaio. familia daukana Portugalen. Eta Karaio alde interpretatu bezala... Potruak. Sakilla. Oh, sakilla. Ah, baita. Bai. Igual Frodek ingo bautzen psikoanalizi bat. Bueno, Eta ba- falta zaizkizu, por cierto, te cagas. Eta Te meas. bueno, baina hori ja beste kontzeptu. Bueno, gertu, bai, gertu, urrun bai. ez. Ja, Bai. baina bai kakakulo. pero- Bai, totala, osea, Bai. baristo, Bai. osea, Freudekin Bai. izango zuen. Solasaldi bat, Solasaldi bai. polita, ez? Bai, seguramente, bai, hola, nola, vale, astu egin zet. Aha. Nabil petzein Arnaldo izen sakarra dela, ze bestela jaunizkero mitiko herrikotan da ongo zian bizpairu ume, ez? Arnaldo izenakin. Ja, ostras, bai. Ez dako bai, puntxik. Bai. Uiko alo puntxa. Claro, Lizarra eta Garazi, alakoa badira. Bai. Ez, estilo hortan. Ja, no? total, bai. Bueno, bere aurrekaria, ez, bere aurretik zegona noa zan hau, gerri... Eta, Bere bitartean zegoen hori. Arnaldoen aurretik noa zan hau. Idigoraz, noa ditzen zan. Joseba, Josu. Yes. Hostia. Ya está, bukatu zit. Nere Idigoraz, Nik ez bere dakit. izenare hola sekan, ez? Torero azala. Toreru asan. Bai, bai? txikito de nongoa zan hau. Ah. Zornotzakoa, zan, edo horren inguruan. Oin, entzuten da Aiur, Kimet, ez dizenak. Bai. Xuban, osea... Baina argia atutiple. sarietan, han zegoen jende fuerte pentsalari, galdetu izan bazenie. Ze izen jarri dieten oiek, seme alabei, Ja. oiek ez doa sortik. Ez? Porque da oso mainstream, bai, ez? Ja, Euskara orain mainstream. muturera eraman, ez? Iztukoitz ganitzakiko. Bai, holako gauza. Orduan ja, gerio, pues, Bai. zer, tipo... ez dakit, Gizarte duia superraguro, tio. Eta ja, Xuban, euen modan endala 10 urte, ja ez dau, oin... Bai, jarriko dute Lucia, edo, Bai. ez? Edo... Ja, bai. Bai, ja, rollo hipstera bezala hor pixka, Bai. hor atzera eta urrun, hor ez bertakoa baizik. Bai, Igual Asturiasekoa edo Irlandakoa. ja. Bueno, nahi ingurua mentzet? Edo garai bateko euskarazkoa, baina hortxe... Bai, baina hor ambiguo, ez dakitula castellanoa den, edo Hori, errioxa, bai. hor trak, baina badaukala toke bat. Bai, Martín, eta alakoak, ez? Bai, eta Martina. Eta Martina. Martina, Talde hori badako, oso nola pijoa. talde hori? Bai, G. Martina. Hori, Martina. Ge Martina. Bai, talde bada, bakitzu ez? Bai. Por cierto, Bai. Markina zari garela, ikusi duzu ez dakizinekin du. Bueno, Espainiako estatuan hartu dituzte 27 araztegi eta horko urak aztertu. Ah, bai? Erakurri duzua? Ez? Ez? Espainiako estatuko 27. Eta Euskal Herdian
Sestaukoa, osea, Ezkerraldea Bilbo hartzen duna, Gasteizkoa eta Markina. Eta espida, anfetak, horren bitartez jakin dezakete, horren arrasto kantitatea zen badan, gutxi hora bera, pues, ez? Bai. Oso, badakite zenbat biztanle dagoen horren atzean, ez? Bai. Eta orduan, zenbateko arrastoa geratzen da, horrena eta beste gauz askorena, baina bereziki honena da, Markinakoa, Espainiako estatu osoan, ateatzen den bataz bestekoa, laro gehitamar aldiz. Bider laro gehitamar aldiz. Bai. Zer anfetak? Pitxumina, bai, anfeta. Bai, zea, Espida. Bai. Zestadokoan, zazpireun eta zazpi miligramo, zazpireun eta zazpi. Bai? Gasteizen 804. Eta Markinan 2000 eta hogeitama zazpi. Horrela esan da, ematen du, edo zer gauza. Baina Espainiako estatuko bataz bestekoa da, laro, no esan? Hogeita lau. 2000 eta hogeita piko Markinan. Ostras. Europan ondo kokatu da gaude, mundura zabali dagoen herri bat da gurea, baita sudurretik hasita ere. Jode, chaval. Markina xemein. Hori be xemein, ondion inoak etxo jarri izena, Markina bez behan semeala biari, baina... Ja, Markina, laizte... I semeala ba esatia ondo du. Nola? Semeala ba esatia ondo du. Semeala ba? Bai. Horren alaba semea estilatzen da. Edo umeak, ez? Umeak? Genero barik. Umeak. Esaten zu, bale, genero aldetik. Esatik aldetu dozu. Seme. Enoi esatera. Semein. Zuk interpreta, gure zumauan. Ja. A ver, izan neutruena, nik ikusten dute, izan neutruak, baina, gero... Zela neutruak? Hori izan neutruak jartian eta... Baina, adibidez zein? Euskarazko gehienak. Ja. Zer, argia? Hori da. Adibidez. Argia izan neutrua? Gero aldo zu jolaztu, abiz, aran atxekin uston neutrua dela. Arana. Eta aran... Arana, utxik behar. Arantxa tiratorren ez ja, txak. Ez da gitxe. Zuria, zukor bakitzu. Baina mendia kontatu du bimile aldiz ez du balio. Osa, ja nire zardadean ja jabetzen bana. Señale txarra. Hostia, ni galduen ez. Bere seme... Hori da, bai zen neutroa, euskaltzen diak ez duela uste, movida, pombopo. Gero lur zala instrumentu bat horre iparraldekoa. Hori dena. Falozentrikismoa. Hostia. Joder, ni hor nintzen etorri, ez? Bai, etorri zen. Ere sartzen ere. Joder. Por cierto, horregan lagun batek kontatu zian, zurekin horretu nintzen kebi. Ayahuascaren urrengoa. Urrengoa? Zela urrengoa? Peyote? Bufo. Zea bufo? Bufo apuaren pozoia. Bai, oize, txupau gozat. Gero, bera kontatuta gero, behitu dut interneten, eta jende gehienak ditu tipo R. Da bere pozoia, Mexikoko apo baten pozoia, dela antza, pues, munduan dagoen. Pues ez tekide, efecto, etzen zaila horri. Efecto. Nada, hori. Drogo efecto. Psikotiko. Alucinogenorik indartsunetako bat. Hori da. Batzu deitzen diote horri tipo hilko bazina bezala. Eta berriro jaio. Bai, Eta daude retiro drogosoak. Ja. Joder. Eta joan zen alako batean. Bai? Eta, bueno, horrein ez ditu demora ematen dena saltzeko, baina... Zati luzia da? Oso luzia, ez? Bai, eta batez ere berak oso barruti kontatzen du, bera bizizan zuen. Egiten dizute alako intzentsuokin hola sauritxo bat, eta gero sartu pozoia, pixkat. Odolea zuzena? Eta hori azten da, handi gutxira azten da festa. Bai. Hori da la muerte del ego, eta hori egoaren eriotza, eta sentitzen dago ja batzuk. Hoi zatute, porque dago la horre omen dakalanik ez dakite giala, ez horra den, baina bakarri jaiotzean eta hiltzean segregatzen dugun rollo kimiko bat horre bakarri dakala, eta horregatik, eta horretu nintzen zure, Aztelu gatxeko bidaiak, eta harako gozak. Ikusten hauzu perfil hortako jentea, ez? Europa horiek zeinetan... Gero esan zidan bigarren partea, eta zan 500 eusko. Eta hor ja ezintudan ikusten. Ja. Azte burua, Hostia. Eta mendik 100 kilometro batzutera. Bueno, depende. 500 euro? Bueno, hiltzeko, merke?
Alerek, marketingik onena, aparte, bueno, ez duzu hori probatzen, beste gauza batzuk aurretik pixkat jartzeko, energia bartzeko, da kontu hauek, bere amako paritu zion. Dio, probatu zazu hau, oke flipatu ingozu. Ara joan zan. Eta bueltan zan zion, ama, egin diazun opari hau, ez duzu bizitza puta osoan gaindituko. Ja joan da bi aldiz. Bilagotan. Hor komentzitu ninduen. Bai. Eta salduz, bueno, bakizu gorputzatik hitz egiten duzunean sinizgarria dela. Osa, ez dela gari zaela hor, boa, txabal, flipatu ingoztu. Ez. Benetan... Aixi, fan? Ja. Fan. Bai. Aixi. Aldundu behar naiz. Ja, kako. Claro. Aldundu onbiza ona fateko argia zaita bazkaitea bagari fateko baino, ez? Bai. Ze gainera da oso energien rolloa, gero tipo bat hor pizkak gidatzen duna. Eta kontatu ziren ez honek egiten du, droga, kontu hauek erabiltzen ditu, elemento batzuk, albiditzen dielako droga batzuk eragiten dute, droga, ez dira droga gaizki dago. Medizina horiek erabiltzea, energietan eragiten dutela, norberen energietan edo rollotan, eta bera gaitasuna daka txikitatik beste horrek tipo idatzen duna, hoien manipulatzeko. Tardan zu, berak zeskan momentu batzu, begiak irek eta pizkate kontzientzia pizkatola zekanen, ikusten zuen tipo hau, berak eskuan mugitzen da, ariak egongo balira bezala, bere ariak, eta hau kentzen dizu, jartzen dizu hau, beste bati pasatzen dio zure hau, eta parrez, eta Claro, oso horroi hortan joan behar du, ez nuke deskojonatzen hasi nahiko, ez dut alako sinist, bueno, ulertzen, baina, bidaia, bai. Eta zehazki zenbat kilometrotara dago hori? Bueno, leku batean hau, ez dakiz, bosteun kilometrotara, kilometro bakoitzeko euroa? Peninsula, bai. Eta ez deskuetuz gero emendik ere, hori ja neko gola. Jo, hemen zapua gauz, ba. Ja, zapua bai. Txantxikoak ere bai. Lepo. A ber, hemen arrabioa hartzen duzu eta igurtzen duzu eta botaen da gola mokillo... Zein? Arrabioa da... Arrabioa, bai. Eta botaen da gauza zuri bat, behan venenotxoa moa, mea, klaro, inoiz... Jo, a ber, ez dakit, inoiz zinez jarri gau txupaiten, ez dutzu? Pozoia jatea, bere horretan, ez da zora kargarria. Ja. Ikusten sekula bi babosa, bi bare, ez? Bare. Tema saldatu bizu? Txortan iken moan. Txortan? Ez aldira... Euskal Herri pozoia mura. Ez da tema saldaketia. Ege muteu pozoia mura soltekin dabe. Ez da soltekin pozoia, baina... Iken daue, ez? Likidua soltekin daue. Aiek ez da hermafroditak edola? Hermafroditak ez, no dira? Barraskilloak eta direnak? Bai, hermafroditak, ez? Bai, baria hermafrodita izango da. Bai, iken daulako gauza gelatinoso bat sortu duren artian. Eta igual hor remuten da igual fertilizazioa, hor sortzen dira igual arrautzak igual. Igual gorputzetik kanpora igual. Bai, izaleke. Nik ikusin neben bi bare, eta euren erdixan, gelatina urdinska bat. Bai. Baina, gauza bat onartu, tema saltatuz. Ez? Karo, orain, pentsatzen ari zinean, zer egin gauza urdin horrekin, ez? Arrabioa sandotelako... Belarriti sartu... Esan duzu, arrabioa soltekin dagoela gauza txurixa. Bai. Eta honik soltekin dago gauza bat urdinska. Ja. Hostia. Olertzen? Vale. Ostia, markatu, Agian negozio lerro berri bat asmatu duzu, Drogosoen munduan. Ja. Iniz ez dakizu. Gaur, entzule guari bezan enbixako pixkat raritu gauzela, arraro xamar, dialako gabeko behatzixak. Hori be, ez? Igarriko eben eurak. Bueno. Amarterdi, A ver. Amarterdi xabia. Amarterdi. Ja, ordu bat pasatu dugu, Ez dura balirudik ere. Ostra, baina espaldi pasatu, no? Bueno. Oso azkar pasau xat, Ja, ez du ez. Ja. Ez? Ez du ez esan. Hostia. Bueno. Eso se pendiente hola jarez. Pendiente. Titulo ja erabaki du, eta... Bueno, adostu beharko du gero, Takinik. Bueno. Zose. Bueno, vale. Bai. Kusiko du. Barkatu baina, a ver. Ni ja altura hontan... Ze? Ni gaur esan dut. Agur, hola. Ja. Gordin. Gauztako tazkenengo... Ez hostias. Untxetako zuzok. Meloia. Venga, nitxo jen, hau. Ez dakot. Vale. Seguro? Bai. Bagoaz, Bai. Zuk dako zu hasi igual. Ez, ni albisteak egartze ditu, dazpare, baina... Torreri agur bero bat. Bai, Izarren partez bat ez be, ez, Izar?
Bai, Bai, patxito bat. faltan botatzen duzu. Bai, claro. Eske. Bai, noski. Bueno, pues Tornerri dedikatuko dio Monsieur Le Crepe. Ok. Egin duen azken kanta to guapoa. Muchos. Academics, Erokeria Music, El Aracama, Tolosa, Bilbo, Gasteiz, Monsieur Le Crepe. Ai, po. Ai, zeinak atu behar da, mudo, zer duda, pa que la gocen, manegurra. Festa sartuta denak seko erotuta, bazendete bezela tetxua ilotuta, ezetasuna da betiko bero puta, ez dakite jokatzen dakigun jokuta. Honek ez dauke goiz bukatukoan itxuraik, ez dau inor geldik astindula zalurrai, azkarantzen mate zaie baboso eta txakurrai, ez kakizu nola dijoan aurrena ikasi da bestela izurrai, basaren gabe barratik nijoa talibanan gana zuzenen, selekta idazazpikokin banan zuzenen, eskaini jate mikroa baino gaurren hau aurreko hartan bezala, aurreko hartan zuzenen. Batzuk leprenden, hemen ez dau ez dabilenik dantzan jotake, zapatilak, sandaliak eta baita botake, planeta askotako biztanlek musikan bueltan, all tribes welcome. Ta orduan ikusi etzartzen, aurpegi bat jenden arten, ja musikar ez detaitzen, ez dakit ez da zein jarri zeate seko erotuta, bazendete bezela tetxua ilotuta, ezetasuna ta betiko bero puta, ez dakite jokatzen dakigun jokuta. Ta ja jarri naiz loko gertu atzeko esan ditelako begikin, ziguain arte jarrera lasaia zebilkin, ez dakitau nola bukatukoan, baino guain gontan ez dete zer gelditzeko aleinikin, sentiarazten hau elpurtokin, behidatzen hau ta jartzeutena betokin, harrapatuta naukaseko zepokin, naitarezin aldein ez dakit bakin, baino kalamidade honen gaua goizalde arte beteu, ezkea ikutu baino nazka emate deu, nahi dituten Espainetan gehatzeko jartze, urrutik ijutetik oso gertu. El Aracama, alein deu eta denak seko erotuta, bazendete bezela tetxua ilotuta, ezetasuna ta betiko bero puta, ez dakite jokatzen dakigun jokuta, alein deu eta denak seko erotuta, bazendete bezela tetxua ilotuta, ezetasuna ta betiko bero puta, ez dakite jokatzen dakigun jokuta, zordiko txiki txar